Kaixo, garazinez, eta gaur erramu igandeaz ez egingo dizuet. Igande honetan delako. Vamos, los últimos... como los últimos 2015 años. Bideoarekin, segin aurretikan, egingo dugu labazaren promozioa. Orduan, Oraingo bideo honetan jarri badezute komentario bat jarri badezute esanez zein den zuen gustorikan favoritoena eta ere bai jarri badezute zergatik gustatzen zaizuten txuria edo morenoa eta igande horretan jartzen zehazten Elizara. Eta badakizute, beti bezala, zaporea diela, konsome, kafea, manzanilla eta esnea. Jartzen komentarioan jarri badezute zen gustatzen zizuten, ze azukre eta Elizara jaten zuen bai edo ez. Eta kit bat joango da zuen etxera. Joango da, kitean daude bi baso, bi palito, bi kasula eta gero azukrea, bi txuri, bi moreno edo txuria eta morenoa. Si queréis las cápsulas de la baza, pues entonces lo que tenéis que poner un comentario aquí abajo poniendo si vais a la iglesia el día de los Ramos. Y me tenéis que poner también qué azúcar os gusta, el moreno o el blanco. Y luego también me tenéis que poner si os gusta manzanilla, consomé, café o leche. Y en el kit os va a ir 2 vasos, 2 palitos, 2 cápsulas y también azúcar. Pueden ser 2 blancos, 2 morenos o uno blanco y otro moreno. Lehenengo bibia media irakurreko izuet. Bai, gaur, bai! Zotik aloste santu bat, hasiko delako, horren ostean. I wanna be contigo, live contigo, dance contigo, trabajar contigo, una noche loca, ahí va a estar tu boca. I wanna be contigo, live contigo, dance contigo. Ziren ikasleak eta egin zuen Jesusek agindu zienak. Ekarri zituzten astoa eta astokumea eta beren estalkiz salmatu zituztenean gainean jarri zen Jesus. Jendetzak bere zoinganikoa bidean zabaltzen zizkion. Beste batzuk zuhaitz adarrak ebaki eta bidean botatzen zuten eta aurretik eta ondoren zihoazenek honela zioten oihuka. Osana Daviden semeari. Bedeinkatua jainkoaren izenean datorrena. Osana goikoari. Jesus Jerusalenen sartu zelarik herri guztiak harriturik galdetu zuten. Nor dugu hau? Berarekin zetozen jendeak berriz honela zion. Hau Jesus profeta da. Galietako nazarretara. Vamos, como Asterix y Obelix. Eliz katolikoan erramu eguna
erramu igandea da aste santuko lehenengo eguna. Izena Jesus Nazaretekoa Jerusalem sartu zen eta Evangelioko pasatean dago. Jendetzak Jainkoaren seme bezala hartu zuten. Zuaitz adarrak eskeni. Hemen Euskal Herrian joaten gira denak erizera erramu adarrekin dedikatzeko. Eta beste leku batzuetan, oliba ondo adarrak ere eramaten dituzten. Ni urtero joaten naiz erramua dedikatzean, nire aitak ikatzen du erramua, eta, dedikatzea joaten gira, eta, zatitxo bat nire aitak hartzen du bere kotxea jartzeko, eta gero ere bai jartzen dugu ere bai jartzen dugu sukaldean, eta sobatzen dena baserrira eramaten dugu. Ez baldin badaukate erramua dedikatuta, nire aitak eramaten du, bere arrebai, edo bere arrebei, edo bere anaiei egoteko. Eta, aurten daukat asmoa joateko nire mutilakin gaiztokin, nire lagun batekin, Ander Dula izena, eta Anderren amakin, nire bai. Joango erramua dedikatzea, eta, zatitxo bat gordeko dez nire aitarentzako, kotxea jartzeko, gero beste zatitxo bat gaizkadarentzako, ere kotxea jartzeko, eta gero sukaldean jartzeko, eta baserrira ere eramateko. Eta erramuan nire aitak ekartzen du egun bat lehena. Ez ez sinisten, baina, me mandan a hacer eso. Obligatzen diate joatea elizara erramua dedikatzeko. Vamos, como las tareas de casa. Gogoratu komentarioa jartzea hemen behian, elizara joaten zazen egun hortan, gero, ze sabore gustatzen zaizuen, dela konsome, kafea, manzanilla, eta esnea, eta gero, ze azukrea, txuria edo morenoa. Eta kit bat iritsiko zaizuen etxera. Como he dicho antes al principio, tenéis que poner aquí abajo un comentario si vais ese domingo allí a la iglesia y luego qué sabor os gusta, que son consomé, leche, manzanilla y café. Y badakizute komentarioa jarri hemen behian eta suskribitute kanal honetara ez galtzeko zuen bideoak eta red sozialetara agregatu eta, hurrengo artean beste bideo batek etorriko dira. Aio!